Hemen elkartu gara berriz ere Santa Maria de Garoña ixteko exigituz, eta Euskal Herria Bildutik ere eskatzen dugu ahalik eta laizterren plana jarri daitezen mahai gainean desmantelatu ahal izateko. Azkeneko egunetako ikamiken gainean, Nuklenorrek eta gobernuaren arteko ikamiken gainetik, uste dugu onartezina dela Garoñaren arazoa bakarrik ekonomikoa dela esateko. Hemen uste dugu badagoela beste oso arazo garrantzitsua eta beti mahai gainean jarri izan duguna, dela gizartea arriskuan jartzea, badakigu Garoña zelako egoera tamalgarrian dagoen, eta uste dugu esan bezala behingoz eta betirako Garoña itxi behar dugula, eta baita ere, honekin batera, jarri behar ditugu oso arrazoizko pisua dazkagu, beste eredu energetiko batera transizioa egiteko. Beharrezkoa da, gizarte modernoa gara, serioak gara, eta uste dugu behingoz, nuklearra baztertu eta energia berriztagarrietan oinarritutako eredu batera joan behar garela. Eta azkenik, pixkat, gizartea zoriondu eta animatu, orain arte egindako borroka antinuklearrarekin jarraitzeko, Garoña ez dalako bakarra, eta gure ondoan, Estatu Espainolan eta Frantsesan badaudelako ere zentral nuklear ugari, eta horiek ere pixkanaka itxi behar ditugulako. Mila esker. ¡Ni un día más! ¡Garoña cierre ya! ¡Ni un día más! ¡Garoña